Eguerdion kideak. Gaur hementxe gaude eredu sindikal ezberdin bat dugulako. Askotan gertatu ziat, nire lankideekin egotea, hitz egiten eztabaidatzen, eta azkenien gure eredu sindikala CNT-ren eredua agertzea. Sindikatu ugari daude. Hemen ikusi dugu pasetan, pilo bat, hortik nintzen daude, ondoan ingo dutenak bere mitina. Epa. Bueno, buruz dakit, ez da zen pasetzen. Zein da gakoa? Batez be, galdera da zertan ezberdintzen gaituen CNT beste sindikatuetik, mila esker. Askotan diogu, geu gere burua, ez dugula hauteskunde sindikaletara aurkezten. Ez da subentziorik kobratzen. Bai, egia da, baina benetan ezberdintzen gaituena geure eredu sindikala da. Sail sindikalen eredua. Demagun, lan egiten dugun enpresan, geure burua defendetu nahi dugula. Batez be, nagusien erasoak direla eta. Zer egin dezakegu? Bi bide ditugu. Bata, ordezkaritza unitarioarena, eta bestea, sail sindikalena. Denbora tarte bat ere behiko dut, bata eta bestea azaltzeko. Lehenengoa, unitarioa hautatzen badugu, denbora luze galduko dugu hauteskundeak bultzatuz. Baitere, hautagaitzak osatuz, botoa eskatuz. Eta naiz eta indar pilo bat horretan erabili, gerta daiteke eta askotan gertatzen da, eta hori egunero ikusten dugu, enpresaren aldeko den ordezkari bat atera daitekela. Zein da erasoa, beren eskuetan geratzen dela, botere guztia. Onirako eta txarrerako. Azken finean, eredu unitarioan, ordezkariak hartzen du botere guztia. Bera da, babestuko den langile bakarra. Bera da, negozia dezakeen ordezkari bakarra. Horrek zer bultzatzen du? Batez be, enpresetan, langileen parte hartze bakarra izatea, bota ematea, eta listo. Hortikan zer gertatzen da? Desmobilizazioa bultzatzen duen eredua dala. Agian ordezkari horrek har dezake langileen aurkako erabaki bat. Eta eredu unitarioan, bai, ordezkaritza horretan, langileok ez dago aukerarik bere ordezteko. Ez dago aukerarik neurritzar hori atzera botatzeko. Eta are gehiago, sindikatuak ez dauka beren gaineko kontrola. Bai? Legea diolako autonomoa dala. Nez da beren siglak erabili. Baitere, lehenengo balazio izan da, desmobilizazioa bultzatzen duela. Bigarrena, ordezkari askok gaitasun falta dutela. Eta boaz aldo godot. 1, 3, 5, 7 ordezkari izan ditzakegu enpresan. Bakoitzak bereziak izango ditu. Eta horrek zer dakar, batez be, bateratzen dien irizpide komune izatea, zaildu. Bakoitzak izango du bere irizpidea, nik ez dakiz sindikatuko izango nezen, beste, eta azkena izango da, independente batean guztia batzea. Horrek zer zailtzen du? Lan taldean jardutea. Eta hori da gakoa. Berez, langileo defendatzeko, lan talde egin behar dugulako. Eta eredu honetan hori zailtzen da. Gainera, hain jende gutxi izan da, demagun 3 ordezkari ditugula enpresan, 50 edo 100 langileri arazoa konpontzeko ezinezkoa da, hori ezinezkoa da. Lan izugarria da. Horretik lehenago esan dut, gaitasun falta dagoela. Eta azkenik, eredunek badakar beste ezaugarri bat. Lan hitzarmenak sinatzerak orduan, erakunde sindikal zehatz batzuk, edo batzuen nagusaitasuna bultzatzen duela. Berdin du,
sindikatu horiek enpresan ez egotea. Berdin du sindikatu horiek afiliatuak ez izaten enpresan ez da sektorean. Madrildik edo beste leku batetik agian zosa sinatu dezakete eta nahiz eta langilontzako okerrerago izan, ezin dugu horri atzera buelta emon. Hori da eredunen beste arazo bat. Eta hau onartezina da. Ointxarte, aipatu dudan eredua, indarren dagona, beste sindikatu guztiak jarraitzen dutena, ez badakar gauza honik, baina hala ere, erakunde sindikalak eredu horretan jarraitzen dute. Zergatikan, laginen aurka daudelako? Ez. Haiek badakite eredu hori langiletzako okerra dela. Eta geuk egindako analiziarekin askotan ados daude. Gertatzen dena da, eredu honek zenbait abantaila dituela, osonditutako abantaiak. Hasteko lehenengoa, dirua. Eredu honetan, jardutagatik, ordezkaritza unitarioan, dirua jasotzen dute. Subentzioak. Eta ez da subentzionak gaudelako, baizik eta finantziazioa estatuaren menpe uzten duzunean, azkenien, zeuk eskuak lotutak uzten dituzu. Eta hori da dagoen arazoa. Haien finantzazioa estatuaren menpe utzi dutela. Eta bestetik, oso garrantzitsua da, haien botere indar guztia botoan lehenestu dute. Afiliazioa eta implantazioa alde batera utziz. Horrek zer dakar? Afiliazioa alde batera uzten dugunean, azkenean, sindikalismoa ahultzen dugu. Mobilizatzerak orduan, afiliazioa da indarra daukonak. Horregaitik botoen aurka gaude. Batez be, trampa bat delako. Eta denborak erakutsi du botoen trampa zein dan, desmobilizazioa. Paripea egiten duten sindikatuak, orokorrean. Behar dena da implantazioa, afiliazioa. Eta dinamika honetatik urtetzea oso zaila da, haiek edakite. Batzuek saiatzen dira, baina ez daukate aukerarik. Guztien aurrean, gure eredua, sail sindikalen eredua, eskaintzen dizuegu. Eredu sindikala. Eta zein da? Honen oinarria. Ez da alternatiba filosofiko bat. Ez gara besteak baino hobeagoak. Egiten duguna da, alternatiba herrial bat zeuei eskaini. Gauzatzen dena. Demagun enpresa batean, sail sindikalen bitartez jardun nahi duzutela. Horretarako, egin behar duzuten gauza da, zenbait kide batu. Sail sindikala osatu eta zeuek eskubideak gauzatzen hasi. Automatiko da, zuzenean. Ez duzu egin behar zirko bat, hauteskunde batzuek sindikalismo egiten hasteko. Zuzenean hasten den eredua da. Eta garrantzitsuena da, lana, sail sindikalaren barnean esleitzen dela. Batek hartuko du lan osasun arloa eta horretan jartuko du. Beste batek hartuko du nominen arloa eta hori lehenduko du. Horrela, lan talde baten moduan funtzionatuko du sail sindikala. Eta hori da gure abantaila, hori da gure indarra. Edozein enpresan lan pilo bat dago egiteko. Eta sail sindikalen bitartez, lan taldean funtzionatuz, horri aurre egiteko kapaz gara. Azken finean, pertsona batek ezin du bosten lan egin. Eta sail sindikalekin, hau gainditzen dugu. Ordezkaria izateagatik ez dago privilegiorik. Bai, lehen esan dut, ordezkaritza unitarioan, babeste zen bakarra zen ordezkaria. Bai, delegadoa. Kasu honetan, babesten duena, babesteko bide bakarra da, eskubideak gauzatzea, aktiboak izatea. Eta hori izan daiteke bide bat, gure lankideen desmobilizazioa gainditzeko. Bai? Eta zen badabangi bat esan ez, babestu nahi dut nire burua. Bale, honetorri lan egin sail sindikalean, eta zeure eskubideak gauzatu. Horrela guztiak babestuko gara, ez dago privilegiorik. Lan egitea babesten gaitu, hori da historioa. Gainera eredu demokratikoa da. Zen esan nahi dut demokratikoarekin. Demagun, ordezkari batek langileen aurkako neurri bat hartzen duela sail sindikalen ereduan. Sail sindikalak edozein momentuan bere enkargutik kenduko du.
Hori ez da gertatzen eredu unitarioan. Eta baita ere, badago aukera neurri hori atzera botatzeko. Eta are gehiago, sindikatuak badauka kontrola ordezkarioren gain. Batez be, gehikeriak egiten dituztenean, hor egon daiteke sindikatua esanez, zeu ez zara sail sindikalaren ordezkaria. Ezin dozu hori sinatu. Hori, ordezkaritza unitarioan ez da posible. Eta azkenik, eredu hau independentea da. Lehen aipatu dut aurreko ereduan, dirua, estatuaren partetik heltzen zala. Eredu honetan, finantziazioa afiliatuen esku dago, sindikatuen esku. Ez dugu estatuaren dirurik nahi, batez behi gure independentzia mozten duelako. Horretik independentea gara. Erabakiak hartzeko momentuan, ez dugu inoren dirurik jaso, orduan. Geuk hartutako aukera geure izango da, autonomoa, horretan autonomo gara. Noski, eredu hau, ointzarte badiru guztia badire abantaiak. Badauka eskakizun bat, eskakizun bakarra, potentena, eta bete behar dana. Eredu honek eskatzen duena da implantazioa, afiliazioa. Bai, enpresetan afiliazioa izan behar dugu eredu hau aurrera eramateko. Sail sindikaleen boterea ez da botoa, kasu honetan da afiliazio implantazioa. Gero eta afiliatu gehiago izan, gero eta negoziatzeko botere gehiago izango dugu. Hau da, bete behar den baldintza bakarra. Implantazio lortuz, lortzeko bai enpresetan negoziatu, baita be sektore provintzi mailan eta baita be estatu mailan. Behar dena afiliazio implantazioa. Horregatik, gaur, sail sindikalak eta haiek egindako lana aldarrikatzeko eguna da. Sindikalismoa egiteko beste bide bat dugulako. Helburua da, zeuek, bihartik aurrera, zeuen latokietara jutea, eta gure eredua antze ezartzea, sindikalen eredua, ara eraman ezazue. Azken finean, gure langileon egoera hobetzeko bide bakarra hori da. Afiliatzea beharrezkoa da. Lankideak afiliatu eta sail sindikalak osatu zen lanpostuetan. Egoera hobetzeko bide badago. Badaukagu modua. Horretik goratu, bihartik aurrera, zeuen enpresetara sail sindikalak eraman. Askotan, lehen hasieran esan duen moduan, sail sindikalei pilo bat hitz egiten dugu, eredu sindikalei, baina argi izan behar dugu zertan ezberdintzen garen. Bai? Badau, parte bat ideologiko dela, baina beste bat dela pragmatikoa, praktikak, praxia egiten duena. Hori da gure eredua, sail sindikalen eredua. Orduan, gogoratu bihartik aurrera, borroka bat zabali dugula. Eta azken finean, egoera hobetzeko, zeuen lan egoera hobetzeko, zeuen artean elkartze dela irtenbide bakarra. Gora lakillo borroka! Gora narkosindikalismoa! Gora CNT!